Aitziber, Agirre, Ruiz de Arkaute. Ongi etorri, txapera. Eskerrik asko. Beno, beti galdera bat, ez da, azteko. Zientziazalea izan zara beti? Bai, zientziazalea, baina letrazalea eta gauza asko gustatu zaizkit, baina bai, zientzia bereziki, esango nuke. Igual, batez ere, gustatzen zitzaidana zen, zientzia, bizitzaren oinarriak ulertze hori. Eta orduan ikasketak bide horretatik joan ziren, ez da? Ze ikasi zenuen? Biokimika ikasi nuen, EH-un. Eta gustatu zitzaizun karrera? Aurkitu zenuen? Bai. Hori uste zenuen hori? Bueno, gauza asko aldatuko nituzke, baina egia da oinarri interesgarri bat eman ziala. Eta batez ere, jende interesgarri asko ezagutu nuela. Horren bitartez. Eta hori ez bakarrik, ikasketak bukatu ondoren, tesia ere egin zenuen. Zeri buruzko tesi egin zenuen? Bai, hori da. Oso gazte hasi nintzen, ikasten ari nintzen bitartean, sartu nintzen laborategi batean, hango ikertzaileekin ikustera zer egiten zuten, laguntzera eta ikastera, ez? Gaur egun biofisika institutua deitzen den hortan, Jose Luis Nieva ikertzailearekin egin nuen tesia, eta ibili ginen ikertzen birusen inguruan. Birusek zelulak infektatzeko dituzten estrategiak ikertzen genituen. Azken finean, birus asko mintza dute inguruan, membrana mauko bat, eta zelulak ere hori du ezta. Eta orduan, birusek mintzean dakaten proteina bat erabiltzen dute zelula ezagutu eta bi mintzoiek elkartu eta fusionatzeko nolabait. Orduan, birusak erabiltzen hori zelula barruera sartzeko modu bezala. Eta guk ikasten genuen proteina horrek nola lortzen duen, hain zuzen ere fusio hori ematea. Eta, egia esan, orain oso modako... Hori izan behar nuen, egunerokotasun guztia dauka gaiak, ez da? Hori da, COVID-aren garaian ez da, hain zuzen ere, hoxe eginda modako proteina, ez? SARS-CoV-2-aren S proteina, edo guk arantza proteinak ditzen diegu, inglesez spike proteina, eta horrekin, horren RNA erabilida txertoak garatzeko, ez da? Guk beste birus batzukin egiten genuen IES-aren birusarekin eta gripearen birusarekin, baina, oso antzeko proteinak dira. Eta baita ere ikertzen genituen, birusek erabiltzen beste estrategia batzu, infekzio hortan. Zeren, birusak berez ez daka gaitasunik ondorengoak izateko. Behar du, kolonizatu egin behar du nolabait zelula bat eta bere barruko makinaria hori berea egin. Orduan, zer egin behar du birusak hortarako? Batetik sartu barrura, baina gainera hemen barruko baldintza kimikoak aldatu behar ditu. Ze baldintza normaletan, zelulako geneak espresatuko lirateke. Orduan, birusarenak espresatzeko aldaketa bat egin behar du. Eta zer egiten du birus horrek? Mintzan dakan beste proteina bat, SARS-CoV-2-aren kasuan deitu dutena, edo biroporina bada, egiten dutena da sartu zelularen mintzean eta poro moduko batzu sortu, zulo batzu. Eta zelulak berez baditu horrelako asko, eta erabiltzen ditu kaltzioa, potasioa, magnesioa, eta horako gatz mineralak eta sartu eta ateratzeko, trafiko bat sortzen du. Eta birusak egiten duena da aldatu. Berak sortutako beste poroien bidez aldatu trafikoa eta barruko baldintza kimiko horiek, ez? Eta horrela lortzen du, bere progenia sortzea. Entzuten zaitut eta pasioz hitz egiten duzu, oraindik ere zure tesiari buruz eta hori postekoa, ze urte batzuk ere pasa dira, ez da? Zientzia gustatzen zaizula, nabarmena da. Bai. Ez dakit noiz arte honintzen 27-28 urte bitartean, ikerketan birusak ikertzen ibili ginen, bai. Eta ondoren etorri zen Eluiarrekiko harremana? Nola izan zen topaketa hori? Bai, kuriosoa da, horre ikertzaileei beti iristen zaie momentu bat erabaki behar dutena, ez da, tesia bukatutakoan zertan espezializatuko diren. Eman behar dituzte atzerrian 3-4 urte, teknika berriak ikasi, eta gero gehienek ona buelta egiten dute, teknika horien jakintza ekartzera, ez. Eta ni, bide hortan, momentu hortan nengoenean, ez dakit nola izan zen, baina nik uste dut nire beste pasio bat sartu zala hor tartean eta nolabait hibridatu egin zen hor, nire zientziarekoko zaletasuna eta euskararekiko zaletasuna,
euskaraz idazteko zaletasun hori, eta, bueno, oso bide naturala egin zuen. Ez dakit, azaldu zen, bapatean gainera gogoratzen naiz, ikusi nuela, ez dakit, egunkarian honu izan zen, baina Elujarrek garai harten bekak eskaintzen zituen, zientzia komunikazioan trebatzeko, eta esan, hau da niretzako egina, ez? Eta ordutik hasi zinen, erreportajeak eta idazten. Gogoan duzu, lehenbiziko erreportajea edo albistea zerin inguruan izan zen? Ez dut gogoratzen zerena, baina bai gogoratzen dut oso presente daukat, sentimendu bat, ikerketan dena da oso luzera begira, ez? Nik esango nuke gainera dakala artearekin zerikusi handia sortzeko prozesu horrek, batzutan oso inspiratuta zaude, nik ezakitzen eta dena ondo ateratzen da, beste batzutan dira boladak, ez dena ezer ateratzen ez, lehorte garai bat, ez dakit. Eta pazientzia handiko lana da azken finean, eta hori, askotan ez duzu ikusten emaitza argirik da, batzutan momentu gogorrak ere badaude. Eta hasi nintzen, zientzia komunikazioan da, albiste bat idazteko, hartu, igual zen, ikerketa baten artikulu zientifiko hori hartu, irakurri, ondo ulertu eta horrekin albiste bat idatzen, eta egun bakar batean hasi eta bukatu iten zen da lan. Sentsazio berri bat, wow! Bai, oso sentsazio hori gogoratzen dut batez ere. Eta, bueno, orduz geroztik, hainbat artikulu eta reportaje eta egin dituzu. Baten bat hola gogoratzen duzu, ez dakit, kutxunetakoa danik edo? Bueno, nik esango nuke, elkarrizketatzen dugun ikertzaile bakoitza gure kutxuna bihurtzen dela. Askotan, lankide batek esaten du bezala, etortzen da elkarrizketa bat egitetik eta esaten du, maitemindu egin naiz, ez? Azkenean, ikertzaileek nik uste dela lanbide bat pasio handiz bizitana orokorren, eta transmititzen dute halako pasio bat hitz egiterakoan, beti plazer bat dela bereikin hitz egitea. Orduan, ez dakit esaten zein dan berezia, baina bai, igual, Teknopolis garaikoak, erreportajeak, bai, telebistan ibili nintzen garaikoak, bai gogoratzen ditu dela batzu. Adibidez, Elena Bezino ikertzaileak begietako gaixotasunak ikertzen ditu, eta erabiltzen zituen txerrien begiak, txerrien begibolak, eta gogoratzen dut, oso presente daukat, nola xerratzen zituen txerrien begibolak, ez adibidez. Bai, oso. Oraindik oso presente daukat, eta beste bat ere, eta hau kontatu izan dut, baina ni gogoratzen naiz haurdun nengoela, Teknopolis aurkezten nuen garaian, eta joan nintzen Gurutzetako ospitalera, eta han ikertzen zuten ume neonatoen gaixotasunak sendatzeko botikak, ez? Eta hortarako arkumeak erabiltzen zituzten, hortan egiten zuten ardiari zesaria egiten zioten, arkumea atera, eta ni gogoratzen naiz, ni haurdun nengoela zesare haura ikusten grabatzen ari ginela, eta nire buruan geratu zen bukaeran, nik ez dakit ardi horiek gero hilingo zituzten, nik ez dakit zer gertatzen zen haiekin, baina gogoratzen dut nola sartu zizkioten organo guztiak bueltan ardiari. Eta gero nahi kasualidadez lehenengo seme-alaba auki nuenean zesaria egin behar izan zidaten, eta gogoratzen du momentura organoak sartzen tokatu zanean. Enion esan hitzez, baina bai begirada esan niola medikuari, mesedez, sartu izkiazu txukun. Hori da, ordena. Bai, holako anekdotak asko goratzen ditu. Gertatzen dira, ez da? Esan duzu, erreportajein hasi zinela, baina gero Teknopolisen ere aurkezle lanak egin zenituela. Nola gogoratzen duzu aldaketa hori, ez da? Gauza bada idaztea, eta gero beste bada telebistarako programa bat aurkeztea. Bai, nik enun inoiz imaginatu nire burua lan hortan, egia esan. Proposatu zidaten da, niretzako erronka pertsonal handia zen, kamera baten aurrean jartzea, eta nik uste dut horregatik heldu niola erronkari. Aukera bat ere, ni neu hortan trebatzeko. Eta esperientzia polita. Bai, oso polita eta gogorra, aldi berean eretzat, jende aurrean egote hori, jendeari begirako lan hori, gogorra da, neurri batean. Bai, gainera hor badago alako dikotomia bat, ez da? Ikertzailea badirudi ikusten dugula
bere laborategian, kasu honetan, zuen zeak egiten, esperimentuak eta egiten, nahiz taldean izan, baina batzutan lan bakartiare izan daiteke, ezta? Eta gero berriz, divulgazioa, leiho bat irikitzen da eta etxe guztietara sartzen zara. Hori da, ni asko zer erosoago sentitzen naiz idazten. Bai, baina oso esperientzia interesgarria izan zen. Bueno, urte batzuk badira, Elhuyarren zaudela lanean, eta Elhuyarrek aurten 50 urte betetzen ditu, zorionak. Bai, eskerrik asko. Eta okerrez banago, aldizkariak, Elhuyar aldizkariak 58. Pixka bat, 2 urte beranduago sortu zen. Zer da, zuretzat ze garrantzia dauka, ez da? Zientzia, euskara, divulgazioa, nola kokatzen duzu Elhuyar gaur egungo gizartean eta egin duen ekarpenean? Nik ez dakit, duela 50 urte ez da, Elhuyar abiatu zuten ingeniaritza eskolako ikasle batzuek, ez da, donostiar batzuek, eta nik benetan ez dakit zenbateraino ziren kontziente beraiek erein zuten haziaz. Nik uste kokatu behar dugula, garai hartan oraindik Franco bizirik zegoen, euskara batua arautu gabe zegoen, unibertsitatean oraindik ez zintzen euskaraz ikasi, imaginatu, testuinguru hortan ze zaila izango zen, ezta? Baina nik uste dut beraiek izan zutela gaitasuna ikusteko zenbateraino zen garrantzitsua euskara tekniko hori edo euskara zientifiko hori sortzea, ez? Eta nik uste dut, beraiek ere neurri baten hunkitu egiten direla ikusita zer nolako fruitu eman duen, ez? Eta baita ere Elhuyarrek nola garatu duen, hortik aurrera beste esparru askotara zabaldu delako, ez? Jarraitu du zientzia komunikazioan lan egiten, baina baita ere, ez bakarrik aldizkaria, beraiek sortu zuten aldizkaria baizik eta hori telebistan, irratitan, ez? Modu askotara komunikatzen, baita ere euskara beste esparrutara zabaltzen, enpresa mundura, eta igual esanguratsuena esango nuke dela agerian, Elhuyarren lanak agerian uzten duela zer nolako aldaketa gertatu den honetan, euskarak ze erronka potolo dituen orain. Garai hartan euskara teknikoa garatzea zen bezala, momentu honetan euskara esparru digitalean indartsu izatea, hori da gure hizkuntzaren biziraupenerako gakoetako bat, ez? Eta Elhuyarrek hizkuntza teknologietan ikerketa asko bultzatzen du eta asko egiten du, ez? Eta nik uste dut garai hartako Elhuyarren sortzaileek ere harrituta begiratzen diotela gaur egungo ikerketa horri, ez? Bai, batzuk pentsatzen dutelako oraindikan ere zientzia eta euskara ez direla uztargarriak. Bueno, nik uste dute aski eta soberan demostratu dula euskarak eta hizkuntza guztiek moldatu dezakegula edozein esparrutara, ez? Eta gainera oso indartsu dagoela zentzu batean, ez? Elhuyarrek, nola deskribatuko zenuke Elhuyarrek gizarte honi egiten dion ekarpen handiena? Esan dez orain, digitalidade eta euskarri berrietara, hizkuntza teknologietan, hor punta-puntako ikerketak egiten ari zarete, divulgazioan eta leihoak irekitzen ere bai, ez dakit zuretzat, zu pertsonalki, Aitziberrentzat, zer ematen dio Elhuyarrek euskal gizarteari? Bueno, niretzat, gauza asko egiten ditu, ez tengo nuke bat aukeratu, baina niretzat bereziki garrantzitsua da kultura zientifikoa hedatzeko egiten duen ahalegina. Bere esparru guztietan, baita hizkuntza teknologietako ikerketatik ere, baina nik ez dakit zenbateraino garen herritarrak kontziente zientzia, kultura zientifikoa eukitzearen garrantziaz, ez? Nik uste dut baliabide pertsonal garrantzitsuak ematen dizkigula zientziaz ulertzeak eta teknologiaz ulertzeak herritar oso izateko eta ulertzeko gure garaia, gure gizartea, ez? Nik uste dut ezinbestekoak direla eta guk irizpide kritikoak izateko, ez? Edozein erabakiren aurrean. Orduan, nik uste dut
garai hauetan zientziak eta teknologiak duten indarra ikusita, eta gure gizartea nola bideratzen duten ikusita, gure ongizatea eta gure bizimodua nola baldintzatzen duten ikusita, esango nuke, ausartuko nintzak esatera, giza eskubide bat izan beharko lukela, eskura izatea zientziaren eta teknologiaren inguruko informazioa, baina errex, eta gure hizkuntzan jasotzeko aukera hori. Eta nik uste dut, Elhuyarrek egiten duen ekarpena batez ere hori dela, ez. Egia esan, askotan entzuten dut divulgazioaren entornoan, jendeak ezakela interesik zientziarengan, edo izan beharko lukela interesa handiagoa. Eta nik ez dut horrekin bat egiten, nik uste dut berezkoa dugula danok interesa eta jakin mina, baino agian autokritika egin behar dugula hor, bai zientzialariok eta bai zientzia komunikatzaileok nola transmititu dugun orain arte zientzia, ez? Ikusarazi dugu zientzia dela pertsona konkretu batzuek bakarrik ulertu dezaketen esparru bat, oso teknikoa, oso zaila dela, ez? Eta oso adimentsua izan behar dela hori ulertzeko, ez? Eta horrek berak egin du jendea uxatzea, eta guk utzi ditugu kanpoan. Guk ulertarazi dugu, bueno, hau oso zaila da zuentzako, lasai, utzia dituen esku, haiek hartuko dituzte erabakiak zuengatik, ez? Orduan, nik uste dute hor akats handi bat egin dugula, eta orain hori bueltan ekartzeak, herritarrak ekartze berriz ere ona, ez dela prozesu errexea izango, baina uste beharrezkoa dela. Adibidez, emakumeok alduntzeko egin dugun prozesu hori da, feminismoaren eskutik egin dugun prozesu hori bera egin behar dugula orain herritarrok zientziara gerturatzeko. Baina exigentziarik gabe. Nik entzuten duenean ez dute interesik, ez dute, nahi benetan haserrea sortzen ditu horrek. Uste dut, ahalduntzen lagundu behar ditugula. Eta eskua heldu behar digula bide hori egin dezaten nahi baldin badute. Niri emakume bezala, hainbeste urte ez euki gaituztela esparru pribatuan, ez da, eta esparru publikoa gizonezkoen esku geratu den bezala, eta guain ezin digute esigitu, orain zuek ere plazara eta benga, garatu zazu hori. Bueno, esigintzerik gabe, nik denbora behar dut, guk badaukagu karga handi bat honekin, eta lagundu gaitzazu honetan, ez? Ez da zilegi, orain eskatzea da. Nik zientziaren kasuan gauza bera sentitzen dut. Eta uste dut, zientzia komunikatzaileok izan behar dugula sentsibilitate handia hori zaintzeko eta hori transmititzeko. Eta uste dut, Elhuyarretik hori dela egiten dugun ekarpenetako bat. Edo hortan saiatzen garela. 2015an aldaketa garrantzitsu bat gertatzen da, eta da aldizkariko zuzendari bihurtzen zarela edo izendatzen zaituztela. Nolako aldaketa, nola hartu zenuen momentu horretan, eta pixka bat nola da funtzionamendua, zer egiten duzu zuzendari bezala? Bueno, aldaketa handia izan zen, niretzako pertsonali best, erronka bat, baina oso interesgarria. Egia esan nik ere ez nuen inoiz imaginatu nire burua zuzendari lanetan, eta uste dute bai aukera eman didala pertsonalki gauza asko lantzeko, eta esperientzia positibo bezala hartzen dut. Era guztietara gure funtzionamendua oso horizontala da. Orduan, zentzunetan oso errexea da lantalde honetan edo zer zuzentzea, porque denon artean egiten dugun gauza bata, ez? Eta nola funtzionatzen dugun, ez dakit... Ez dakit gaiak nola aukeratzen dituzuen? Niretzako hori da, igual gure lanaren parte polinetenetako bat. Astero irakurtzea artikulu zientifikoak, ez da, argitaratu direnak, aldizkari zientifikoetan, irakurri eta konpartitzea, elkartzea, eta zuk ze ikusi dezu, eta nik hau ikusi dut, hau deskubritu dute, ez dakit, mila gauza daude ez, baina ikusi dute, mina desberdin prozesatzen dutela emek eta harrek. Edo deskubritu dute biriketako mikrobiomak, ez da, bakterioek,
eragin zuzena dutela sistema inmunea aktibatzeko garaian. Ez dakit, niretzako da momentu bat ikaragarri ederra. Eta gure hartan erabakitzea zein dira zabalduko ditugunak, ez da, zein dira gizarteratuko ditugunak. Hor, azkenean gure interesak nahasten dira, beti guri zein gustatzen zaizkigun, baita ere jendeak zer espero duen gugandik ez, zer nahi duen. Hor, naste hortatik ateratzen dira beti gai batzu, ez? Nik uste dut, kuriosidadea handia behar dela, ez da? Jakin mina, nik uste dut behar dela, bai ikertzaile izateko, baina baita ere zientzia komunikatzaile izateko, ez da? Nik uste dut gizakiok berezkoa dugula jakin min hori, eta horri bidea ematea bestirik ez dela. Horrekin goxatzea. Ez da? Beraz, errez egiten dituzu zuzendari lanak, edo? Talde lanean. Bai. Agi esango nuke bai ez. Eta aukeratzeko eskatuko banizu, zer aukeratuko zenuke? Ikerketa, oda ikertzea, ikertzaile izatea, zientzia komunikatzaile izatea, edo zuzendari lanak edo bakarrik egitea? Zerekin geratuko zinateke? Zientzia komunikatzaile, lehenengo, bigarren ikertzaile, hirugarren zuzendari, orden hortan. Orden horretan, ez da? Bai, zalantza gabe. Bueno, beraz gustora zauden tokian, hori ere, esan behar da, Eta zer nolako bilakaera izan du aldizkariak, ez da? 58 urteko ibilbide horretan, etapa desberdinak izan ditu, gaur egun, okerrez banago, 3 hilabetekaria da, pixka bat, nola ikusten duzu ari hori, ez da, ibilbide hori? Bai, unenetan 3 hilabetekaria da, esango nuke arrazoi ekonomikoengatik dela, zeren, niretzat kultura zientifikoa zabaltzea oso garrantzitsua den bezala, baita ere ikusten dut Euskal Herrian ez dagoela, eta herrialde askotan ez dagoela industria plan bat dago bezala, kultura zientifikoaren planik. Ez dago apostu sendo bat hori indartzeko, eta benetan jendeari, herritarrei emateko baliabideak kritikoak izan gaitezen, hemen egiten diren gauzekin, hartzen diren erabakiekin, ez? Orduan, apostu sendo hori ez dagoen bitartean oso zaila da euskarazko zientzia komunikazioa egitea. Guk dakagulako handikap hori, ez da euskaraz egin beharrak dana garestitu egiten du, publiko potentzial asko ere txikiagoa dalako. Orduan, horrek eraman gaitu, 3 hilabetekari izatera. Eta arpide bezala, eta zein da Elhuyarren irakurlearen profila, edo zeinek irakurtzen du Elhuyar aldizkaria? Nik esango nuke oso anitza dela, publikoa. Baina oraindik ere, nahiko perfil teknikoa dakate igual. Asko unibertsitateko ikertzaileak, irakasleak asko dira, baina esango nuke gero eta zabalduago daula herritarren artean ere, eta gure helburua behintzat hori da argi eta garbi. Eta formatua ere aldatu duzu, ez da? Bai, txikitu dugu. Txikitu egin da, ez da? Zer, eskuragarri eskurako goxoago izateko? Bai, nik uste horrek errestu egiten duela irakurtzea ere, ez da? Errez poltsan sartuta. Bai, niri behintzat gustatzen zein formatua. Irakurtzeko edo zertako nik uste horrek asko erresten duela. Eta etorkizunari begira jarrita, zeintzu dira dituzuen, eskuartean dituzuen erronkak? Batetik dazkagu kazetaritzak dituen erronka potolo guzti horiek, ez da? Bai digitalizazioarena, bai esparru formatu desberdinetan ere zabaltzea, eta edabide bezala ditugun erronka horiek. Baina nik esango nuke aldizkarian oso gureak bizi ditugula orain esku hartan ditugun beste erronka batzu, eta da duela urte batzu feminismoaren ekarpena jaso nahi izan genuen bezala eta genero begira da asko landu dugun bezala, eta nik uste dut aldizkaria elitzakela izango orain dana begira da hori gabe, orain esku artean duguna izango litzateke ingurumen kazetaritza arduratsu bat egiteko gure konpromisoa.
guk sentitzen dugu gizarte moduan orain dugun erronka haundinetako bat dela ingurumen krisialdi, larrialdi honi irtenbide bat ematea. Bai klima larrialdia, bai bioaniztasunaren galera global honen larrialdia, ezta. Hor gizarte modura kokatu behar dugu eta hartu behar ditugu erabaki drastikoak, gure bizimoduak ezin du jarraitu orain arte bezala, zientziak argi eta garbi ematen dizkigu datuak, ondorioen datuak. Orduan, gizarte modura dugun erronka horri erantzuteko uste dugu zientziak kazetaritza berriz ere funtsezkoa dela. Eta zientziak dakien hori, zientziak argitu duen hori guztia transmititu behar dugula. Eta hori modu arduratsu batean egitea da guretzako orain ezinbestekoa. Askotan, hedabideetan eta egunkaritan eta kontraesan handiak ikusten ditugu. Bai, albiste bat igual izan daiteke, klima larrialdia eta zer, baina onduan dago beste albiste bat, inolako irizpide kritikori gabe landua, teknologia batek salbatuko agindu bezala larrialdi hontaz, ez dakit, uste dugu batzutan irizpide kritiko batzu behar direla, hedabideetan ere, nola komunikatu erabakitzeko. Hor, badago justiziaren ideia bat ere transmititzen asmatu behar duguna, ez da? Guri dagokigu hau konpontzea, ezin diegu ondorengoei utzi mundua erabat kaltetuta, ez? Orduan, gauza asko dira, baita ere adibidez zientziak duen ingurumenaren arira, zientziak duen ikuspegi eurozentrista hori ere gu konstiente egin behar dugu, ez? Eta hortik komunikatzen ikasi behar dugu. Ze iruditzen zaigu hemen gure baldintzak eta gure ikerketak direla planeta osoarentzat behali duen zerbait, eta ez da kasua. Nik uste dute oraindik ari garela, Elhuyarren eta Elhuyar aldizkarian, ari garela begiak irikitzen, baina oso erronka pertsonal modura bizi dugu, eta gogo handiz ari gara hau egiten. Gainera, uste dut lantalde osoa kontzientziatuta gaudela eta erronka horri heltzeko gogo handiarekin. Begira, denbora ere bukatzen ari zaigu eta erronka potolo eta eder horrekin utziko dugu gaurko elkarrizketa. Eskerrik asko Aitziber, plazer bat izan da zu entzutea. Zorionak 50. urte honetan eta laster arte. Berdin. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap!